veces te piden pago. Vale, o sea que ¿cuánto tardan? No sé, No, porque ahora no sé los que se quedan tirados, las ponen 5 parejas, 4 saltos, se van ganando, se van luego jugando entre ellos. Se van eliminando. No, entonces se van eliminando y las parejas que van se quedan, pues son sus parejas, entre los tres, quedan los 6 de enganche, si son impares, se engancha 1 o 2 o 3, depende de... Ahora campo está Agustín jodido. Ha hecho el salto. La has jodido. La última oportunidad. Bueno, haupa egunon, zure izena? Gema, Gema, eta nungoa zara, Gema? Elizondokoa. Elizondoko, eta bueno, izara parte hartzen kaniken kompetizioan? Bai. Eta zer moduz daie kompetizioa oraingo? Gogorra. Nivela handiera bai, gogorra. Baina zu dedikatzen zara ontara, lehenengo aldie da, edo? Pues jolastu dut 2 aldiz bakarrik, bai. Vale, baina entrenatzen da ontako, edo nola? Badire, batzuk entrenatzen dute, baina bertziak ez dugu denborik, baina bueno, gero badire, egin behar duzu zerbait, berzenaz, aujetakin eta hola, nabaitzen da. Baina agujetak da dena, zertan datza, pues, kompetizioak, zer egiten duzu, Pues, kuklillas, ez dakit nola erran euskaraz, beti, bai, jotxoriko, batzen zate. Bai, eta, bueno, pues, egoten zara igual 3 ordu jolasten eta azkenia nabaitzen da, bai. Ostras, 3 orduko kompetizioa da? Inbertza. Zutik ere ikusten, baina, bueno, badire partidak luziak ere, eta igual, 15-20 minuto igual egoten zara tipitapa, azkenia nabaitzen da, bai. Ostras, eta hau da, lehenengo alde egiten dena Elizondon, edo? 22 aldiz india. Aurten da 22 ediziona edo, bai. Vale. Bueno, da munduko kampeonato munduko ikusi duzue? Bai, ikusi dugu programa jartzen zela, munduko kanika kompetizioa, baina ere ez genekien zela egitan mundukoa edo hemen patu zinutenez, ez ginen pentsatzen mundutik jendea etorriko denik, baina hori egia da, beridikoa da? Bueno, hemen badire Elizondokoak, berzerrikoak, etorri dire katalanak, badire mexikanoak, dentik, bai. Aiba, eta baina orden premioa zer da, edo parte hartzeko zer? Bueno, da trofeo bat, eta zu eramaten duzu etxera, urte osoa zure etxean egoten da trofeoa, eta gero kartzen duzu mateko, bertze urtean, mateko txapeldu nahi. Eta kompetizio hauek egiten dire, Elizondon egiten dire beti, edo bertze lekutan ere bai egiten dire? Elizondon, beti Elizondoko bestetan, bai. Ostras, orden Mexikotek etorri da jendea, inkluso Elizondoraino bakarrik kompetizio ontako. Bai, eta apuntatzen dire, bai. Mexikora llegatzen da Elizondon egiten dela munduko kanika kompetizioa eta dena, Etorri dire, ez dakit nungoa dinen, Honduras nik uste direla, Honduraskoa ere, bai. Etorri dire unara oporretara,
Eta ikusi dute programan hau eta etorri dire, bai. Osea, bereiek ere dedikatzen dire kaniketara konpetitzera. Ez dutela jolasten hola, diferentia, baino, bai. Ostras, bueno, jode, pues mira, osea, ez ginen ideik ere hortaz eta mira, ze pollita. Bueno, pues a ber suerte baduzuen eta harri eramaten duzuen. Bueno, nire etxean egon da, urte bat egon da. Osea, badugu irabazle bat ja, bueno, pues suerte. Eta, bueno, gaur karri du trofeoa, nik mango diot gaur bertze txapeldunei, bai. Ostras, bueno, igual irabazten duzu, igual bigarren urte konsekutibo ez eramaten duzu, así que nortaki. Bueno. Bueno, pues gero grabatuko dugu harri pizketa ber nolakoa den. Venga, pues mila esker haunditze eta zorte hon. Vale, esker mile. Venga, jo. Bueno, hemen dugu Agustin, organizazioko pertsonetako bat, egunon. Etorriak. Mila esker. Eta, bueno, zertan datza kaniken jokoak? Bueno, kaniketan aitzeko modu haunitz badaude, baina gu gaitzen gara 4 zulotan. Orduan lur gordina, lur garbitzen dugu eta 4 zulo markatzen ditugu, eta orduan da buruz buru, eta egin behar dena da asmentan 4 zuloak sartu, eta behin 4 zuloak sartuta irabazten duzu palmu zure eskuaren bentaja golpea egiteko. Eta arerioaren kanikari 3 golpe eman behar dizkiezu, zure eskua luzatua eta hanka sartzen dena. Eta ondotik berriz 4 zulotara sartu eta hori lortuta irabazten duzu partida. Vale, eta gero, bueno, ikusi dugunez badire 5 pareja. Gehiago, hasieran 10 izan gara, 20 lagunek parte hartu izan dugu, eta ja bigarren fasean gaude, eta hor egiten ditugu rengantxe batzuk, orai 5 gelditzen dira, eta hortik ja final erdiak eta final arte. Vale, bueno, eta erran diguten ere bai, egon dela, osea, badagoela jendia ez bakarrik baztangoa, ere bai, bueno, bai katalanak, mexikarrak, hondurasko jendia. Ona normalean hurbiltzen da jendea, ez dakit kuriosidaderekin eta ikusita zertan ari garen, eta horiek saiatzen gara horiek animatzen edo besterik gabe behartzen digu parte hartzea da batzutan, ez? Orduan hemen gaur egun badago Gipuzkoako bikote aita alaba batek parte hartzen du, gero ere katalanetik etorritakoak, eta noski Elizondo eta Baztangoak ere bai. Eta zuk zenbat urte egon zara, zenbat urtera ematen dituzu organizatzen joko hauek? Hasieratik 22. urtea da hau, 22 urte. Ostras, eta hasieran zenbat jendek hartzen zuen parte normalean? Normalean beti 20 lagun, kontua da urtero aldatu egiten dela. Batzuk etortzen direla, besteak ezin dutela, denetara, ez dakit, 100 pertsona baino gehiago parte hartu izan dute, baino urtero 20-24 hortxe ibiltzen gara. Bale, osea, orden beti, osea, 1988 hasi zenetik, beti izan da 20 pertsona... Inguruan, bai, hoixe. Bale, osea, ez dagan ez igotzen, ez jeisten. Urte batean 16, bertzean 24, baina, bueno, bataz beste hori biltzen gara. Eta normalean, zer adineko, osea, zer franja ibiltzen da hemen, osea, gazteak ez ditugu kusia hundit? Hasiera batean hori zen helburua, ez? Gazteak eta umeak ere bere ganatzea edo etortzea gure aur denborean ahitzen giren jokuetara, baina egia da ez dutela ezautzen eta hortaz hemen gaude batez ere aur denborean ahitzen ginenak. Gaur egun ja 40, 50 goiti ere gaudenak, baina bueno, irekia da, ez? Gaur bertan ere bada neskatxa bat parte hartu dela, ez dakit 12 urte ez dakit zenbat izango dita. Joe, bueno, pues ederki eta aber zer moduzak itzen den konpetizioak. Eskerrik asko. Bena, ez da, ja. Bueno, egunen zure izena zein da? Tibur Dagerre. Eta zu nongo zara? Elizondokoa. Elizondokoa, eta bueno, zabe parte hartzen, kusten? Gara parte hartzen, eta momentuen segitzen du hor, eta hori ja hau dut zait, batuko zaite orai jogalestera berriz. Bueno, pues, aber zer moduz gaten den konpetizioa berri irabazten duzuen, edo... Behin ere zuen irabazi, eta, apen izaten lehenizeko aldia. Ilusio ingo zizun irabaztia, ez? Bueno, pues, sorte hon orden. Esker. Bueno, haupa, zure izena? Hola, ni naiz Marian, hemengoa, Elizondokoa, eta beti totzen naiz kusteraz dutako jolasteuten ere anaiak, eta iten du 22 urte ja, eta, bueno, pues kustera da, bueno, divertido. Gustatzen zaizu orden tortzea kaneken konpetizioa kustera? Anaiak, eta orduen tortzen naiz beti gustora. Berai apoio amateko eta? Por supuesto, baiediz. Eta nire lagunai ere bai. Ere bai, eta zer muzai daiezura naia konpetizioan? Noski dire biek, barnean oinik. Osea, que a ber ze pasten da? Bueno, pues mila esker, eta bueno, a ber, suertea baden zure nahiak eta zure lagunek. Pasten da, esker mile. Venga, zaja, jo.
Bueno, haupa zure izena? Benito, Elizagoien. Benito Elizagoien eta Elizondokoa. Bueno, orai Elizondo bizinez, baina nire zarraiozkoa naizen. Eta zer izate prestatzen? Bueno, hemen ari gara, bazkarie prestatzen, baina zikirua. Eta ez dakit izan zatenan bertzaldean dugu zikiru iten nahi dire, eta gu hemen ari gara piperra da prestatzen. Dena elkarrondo egiten dugu, baina nola zagoen urie, orduen indugu, bi busketan, biharko hau gurie dela ez da iten eta orai ongi dago, baina goizan zortzietan kristoin erauntxe bota dako. Ja, Elizondoko bestetan indu denbora, txarra. Bion atzo txarrena, baina gauza hondiz bertan bera gelditzeko lan izan zen, porque denbora txarrengatik, bai. Ja, eta zenbat jendendako prestatzen duzu zikirua? Gaur, 750 launen dako gara prestatzen. Ostras, eta zenbat kilo aragi bat duzu, más o menos? Haude, aragie piperra da indako egiten dugune, hemen dire gutxi gora bera, 52 kilo hola. Eta gero 50 bat kilo tomate, bertze 42 kilo tipuleta piperra da eta dena urtaik, eta gero egiten da, hau erosten dugu goietan, eltzaundi horietan, eta hau kendu, eta gero automatien hasi, bertzeakin egiten dugu salda. Joder, eta zenbat denbora tardatzi zuen, más o menos, dena prestatzen? Bueno, dena prestatzen, goizan hasi gara 7:00 eta pues, akiteko dugu hiruek guman ordiko labakola, baina dena garbitutin ordiko bortzak. Ostras, eta orduan zuen noiz bazkaltzen duzue? Dena garbitzekin bazkaldu jan gutxi, pixkebet iteizu, pues, pixkebet elkartzen gara eta pixkebet bazkaldu, baina ja hemendik aparte garago. Osea, orduan hemengo zikirua zuek ez duzu jaten? Ez, hemengo zikir ez du jatengo. Gaina ez duzu gogi izaten, nola zauduen egun guztia zeriunekin sartu, pues, hortan egoten gara, bai. Ja, bueno, pues nada, mila esker eta... Igual izin de bazkaltzeko probatzeko aire. Vale, mila esker. Venga, ongi segi. Bai, agur, bai. Aio. Haupa, zure izena zein da? Ere Inigo, Inigo eta nongoa zara? Zugarramurdikoa. Zugarramurdikoa eta zenbat denbora eramaten duzu, zenbat urte eramaten duzu zikirua prestatzen? Zenbat urte bizierdia baino gehiago. Osea, orden, ontera dediketzen zara edo? Dedikatu ez, baina, bueno, afizion bezala hola, hoi bai. Eta egiten duzu? Dedikatu ez, bueno. Eta egiten duzu besta hunditzetan zikiruak prestatu eta hola edo non ibiltzen zara? Bai, biltzen gara, bai, herria hunditzetan, bai. Bai, xuxen, pues, bueno, erratzu bastante gainera. Herri bastante, eta gero Iruña ondo hortan eta ingur urtan ibiltzen gara ere, bai. Osea, ibiltzen zate beste bat duzue talde moduko bat erteko zala? Bai, más o menos bai, betiko ekipoa, ba, oso. Eta zenbat zate, Pues hemen gaude gehienak ja, gaur. Gaurko da hundiena, eta tortzen gara ja denak. Osea, gaurko Elizondoko zikirua da, zikira hundienetako egiten duzuena. Bai, guretako bai, Ja, eran digute 700 goititik, osea, 700 pertsonen goitiko baino gehiago torko dela. 700 eta 50 eskatu duzuten. Ostras, eta orduan kriston lana ez, imaginatzen izango duzuela. Bai, lana gehiagoa prestatzen. Prestatzen antzineko aste guztia prestatzen gauza eta gaur goizen bai, eta gero behin martxan dela ja, pues, betikoa, vamos. Gau ordu eta venga. Gehien prestatzen izaten da lana. Vale, bueno, pues utziko datzuego lanean, ez datzuego gehiago entretenituko. Así que bueno, pues hoize, pues, sorte hon lanean eta bertzer muzgaten den. Vale, esker. Venga, pues, mila esker zuri, aio. Eta gogoratzen alduzu bilok, ilargi ben pizu eta sortutakoa.